Saio hau Tolosako Peugeot etxeak babesten du. Bueno, Juancho, zer moduzkoa zuten babarrunak? Oso onak, benetan oso onak. Berezi. Lehenengo urtea da etortzen zarena edo urtero etortzen zara? Ez, lehenengo urtea, bai, lehenengo urtea. Da oso posi, benetan ambiente oso poli badao, da Baskaria izen da, soberana, bai, oso ona. Eta goizen zer ibidean zara azokatik edo ikusi alduzu zerbait, giroa zer moduzkoa zegoen eta... Bueno, zer ikusi du, baina, ambientea jatorra eta ikusi du zelande konkurso guztia, azaldu diez afamatuak, eta, gente ona da polita, ambiente oso polita egon da, bai. Orain Bazkal ondoren ze plan duzu, juerga pixka bat alaia etxera? Ez, usten dut, ambiente hau aprobetxatu behar dugu dela, da, benetan, hemen dakau musiko batzuk, hemen ingurun, da, zozer egongo da fiesta nahiko jatorra de, aprobetxatu behar dugu. Eta datorren urtean berriro itzultzeko asmori balduzu? Sigur, datorren urtean hemen gauz dano berriz ere, bai, sigur, falta gabe. Nondik etorri zara? Ni izenez naiz Zoraluzetarra, baina bizi naiz Donostin. Nire laguna pasaiakoa diez, danak. Trintxerpekua, esaten hemen ingurun. Solo tu voz que me diga aquello que todas las mañanas repetía en sueños. Si salgo y te busco y no veo el momento, me asusto. Te vuelvo a buscar corriendo a contracorriente. Sentí que no te encuentro entre tanta gente que viene y que corre y no escuchas su mente me cansa. Te vuelvo a buscar, sentir que nadie me escucha. Escondo mis palabras, me vuelvo a la lucha. Saio hau Tolosako Peugeot etxeak babestu du.